Kaixo, gaur King Kong pelikula egingo dizuegu. Espero dugu gustatzea. Ni Juan naiz eta antzerki honetan polizia jefe izango naiz. Ni Jon naiz eta antzerki honetan reforzoak izango naiz. Ni Jon naiz eta antzerki honetan polizia izango naiz. Kaixo, ni Iñigo naiz eta antzerki honetan King Kong izango naiz. Bazen behin King Kong izeneko bestia bat bizi zen. Ari gea behiatzen bestia bat King Kong deitzen dela. Joango gea bere islara. Guazen arraunetera. Iritsi gea. Refuerzoak behar ditugu. Zaude ondo. Zaude ondo. Refuerzoak. Ni bai. Zutez. Iliagu. Iritsi gea. Zerri botika. Zaude hobetu? Bai. Nola zaude hemen King Kong? Venga, guazen. Zaude ondo. Zerri botika. Eskerrik asko. Guazen misteriatzea bere izen.